Orain, Euskal Herriko soinutresna berezi bat ezagutuko dugu. Txalaparta. Eta txalaparta zer dan jakiteko, gurekin daukagu Ramon Goikoetxea. Aspaldidanik, txikietatik, txalaparta jotzaile. Berak aurkeztuko digu txalaparta. Nola jotzen zen, zertarako eta txalapartaren inguruan gertatzen zen guztia. Bueno, hau da Basarrilla, Astiarrako ingurun dagoen bat, Donostikoa, Barrio Amara, Erbetegi Etxeberri, gu hemen jaio ginen. Oain 75 urte eta oain 80 urte, hemen jotzen un. Eta etortzezian Auzuetatik, ja Donostitik, txalaparta aite zutenien etortzezian, zurrutea. Auzuetatik, handik, denetatik etortzezian. Eta geho nahikoa jandeatian, balantzagein. Gu atxonatzen aitezian, holan azpiti pasata. Txalaparta jose guan. Euna zabaldu hartzementxe, erdi mozkortuta. Guta etortzeziena denak igual. Ramon, eta txalaparta ze okasioetan zen motiboagatik jotzen zen? Motiboa, zan, zaharrak bukatzen zienean, tolarian, hori da, usa joat, beste gauzakin nola jotzen, Andre Madalen, igual, txalaparta jotzen zan. Olak egoitzen horon teletun, euskidegete baiziek jotzeko, suño hubi ateatzeko. Hilan dehin da, magine fierrai. Hola segatzen. Nia zen izan 13 urte egin. Eta 75 egin hemen zeitet. Launa erdi baino jo hildia. Eta oan berri egin. Ni baino jatorra hua lenguzu bagin. Eta hola zeite dugu. Hilatian hori bileko dugu. Txalapartan da txalapart hemen. Zaharduan da zahardu hemen da txalapartago. Bihin artien txalaparta jotzea eta batetu izena tukutun. Eta bestiak urgunak. Eta bihen artien jotzea hori.